Edurre Eskizabel Larrañaga, ongi etorri txapera. Eskerrik asko. Zer moduz, oraintxe, oraintxe, badira hilabete batzuk, baina kargu aldaketa bat edo kargu hartze bat izan duzu, kontseiluko idazkari nagusi bezala, zer nolako tamaina hartu diozu, bai ez? Nik izango nuke oraindik tamaina hartzen ari naizela, ze egia da, ja badala denboratxo bat, azaroaren erdialdera edo hasen nintzen motorrak berotzen eta lan berrira egokitzen. Abendu hasieran egin genuen kargu aldaketa, baina oraintxe aipatu duzu eta nire sentipena da oraintxe izan dela oraindik, hain zuzen ere, lan edo ardura berri honek ardatz bat, eta oso finkoa daukalako, baina ardatz horretatik adar asko ateratzen direlako, eta ardatz horiekin guztiekin panorama egoki bat egitea ez delako gauza ez simple eta ez erreza. Eta ez da egun batetik bestera egite, hori horrela da. Eta gainera, Paul Bilbaoren itzala ere luzea da, ez da? Paul Bilbaoren itzala... Referentziak ere... Bai, gainera, esan behar dut, merezita duela itzale luzea, eta esan behar dut, eta azpimarratu nahi dut, oso eskertuta nagola, nolabaiteko aldaketa edo trantsizio honetan ematen ari zaidan laguntzagatik. Oso eskertuta, ze gainera gauza badauka, oso ona. Ari zait ikaragarri laguntzen, baina egiten dizkiodan galderak ez dizkit nik nahi adinako zabaltasunez erantzuten. Nik informazioa jaso nahi dut, eta ematen dizki noski zertzela da nagusiak, baina ia beti bukatzen du esanez, ez dizut gehiago kontatutuko, ez zaitut baldintzatu nahi eta. Eta uste dut hori ere oso batzutan, momentu honetan nahi nuke, baina uste dut bere aldetik oso eskuzabal izatea dela eta oso eskergarria niretzako. Zuk ere zure bidea egiteko, ez da? Hori da. Ongi da. Euskararen biziberritzea, nik uste dut mahai gainean daukazuen edo gai bat izango dela, edo kezkatuko zaituen gai bat are eta gehiago, ez da? Zer nolako argazki egiten duzu gaur egungo egoeraz? Egia da, gure egiteko nagusia edo lehen esaten nuen ardatz sendo hori, horixe dela, ez da, Euskararen biziberritze prozesuan eragitea nolabait, ez da. Hainbat bazkidek osatzen dute kontseilua, euskalgintza askotarikoa da, eta bazkideak ere askotarikoak ditugu, baina denak ardatz horretan. Euskararen biziberritzea ardatz hartuta, eta, non gauden, ez? Non gauden, nondik gatozen badakigu, non gauden ere nik uste dut momentu honetan euskalgintza askotariko horretan badagoela adostasun bat diagnostikoaren inguruan, motel zergatik gauden sentitzen garen ikusten ditugun oztopo eta ezinetan diagnostiko horretan bateratasun handia dagoela, ez da gutxi, esan nahi dute iruditzen zait abiaburu ona dela, aurrera egiteko, zailtasun gehiago ditugu, aurrera egite horretan, batetik noranzko zehatzak ezartzen eta asmatzen, eta bestetik, ziur aski behar ditugun baliabideak ere, arlo eta zentzu askotan, asko direlako, eta hoietara iristeko ere zailtasunak ditugulako. Hain zuzen ere. Batuz aldatuz dinamikan martxan jarri zenuten, gainera indartsu dabil batean, bestean, ikusten da, eta hortxe ardatz desberdinak ditu, ez da? Argituko zeniguke zein dan, ze alorretan ari zareten lanean? Batuz aldatu dinamika ez dakienari azaltzeko labur-labur. Nolabait esateko da, kontseiluak, euskalgintzaren kontseiluak azken urteetan daukan proiektu nagusia edo, ez da? Nolabait gogoeta baten ondorio da, hain zuzen ere, zer gertatzen ari da euskararen biziberritze prozesuan, eta bizkortzeko aurrera egiteko eta eragingarri izan dadin zer behar den, noranzkoak markatze horretan,
Kontseiluak ondorioztatu zuen, iritsi zen ondorio batera, eta da adostasun sozialak lantzea eta zabaltzea ezinbestekoa dela prozesu horretan aurrera egiteko. Orduan, abiaburuan eta oinarrian hori da batuz aldatu dinamika. Hainbat eragile sozialekin, batzuk badira euskalgintzakoak, baina beste hainbat euskalgintzatik kanpo kokatzen diren eragileak dira, baina guztiak ere gizartegintzan ari direnak era batera edo bestera, oinarrizko adostasun batzuk ezarri ziren, ez? Horietako bat da euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa bermatzea, eta bestea erabilerarako espazio erosoak sortzea. Edo, niri gustatzen zait esatea, euskaldunontzako bizitza bizigarriak eratzen hastea, ezta? Orduan, 113 eragile uste du daudela momentu honetan, batuz aldatu dinamikan engaiatuta, diodan bezala batzuk euskalgintzakoak dira, asko, horietako batzuk kontseiluko bazkideak ere bai, baina badira euskalgintzatik kanpokoak ere, eta gaina horiek ere askotarikoak, esate baterako Atletik Fundazioa bada, baina baita ere erizainen elkargoa, badaude elkarte feministak, badaude migrantekin lan egiten dutenak, hau da, nolabait gure gizartearen askotarikotasun hori ere nolabait islatzen duten erakundeak dira. Eta helburua diodana, ez? Badakigu euskararen biziberritza eraldaketa sozialeko prozesu luze bat dela, eta horretarako beharrezko ikusten ditugun adostasun eta oinarri sendo horiek jartzen joatea, hori norabidetzea nolabait. Ez da erreza izango, ez da, hainbeste eragilea, hainbeste adostasun, beti esaten adostasun oso hitz polita da, baina gero praktikan jartzea, batez ere behar bada, euskalgintzatik kanpora ere dauden eragile horiekin, edo iristen ez garen esparru... Bai, eta gainera nik uste dut, hain justu batuz aldatu dinamikarekin momentu honetan daukagun erronka nagusietako bat, gure proiektu zehatz moduan, horixe dela, ezta? Abiaburuan badago diodan bezala, akordio soziala edo esaten diogun hori, oinarri simple baina sendo horien gainean, baina uste dugu akordio sozial horiek nolabait politiko ere bihurtu behar dutela nolabait. Ez da, benetan euskararen biziberritzea gauzatuko bada, politika publikoek garrantzia handia dute, eta orduan adostasun sozial horietatik akordio politiko horietara iristeare oso importantea da. Alde horretatik badauka talde eragile bat ere, 13 eragilek osatua, batuz aldatu dinamikak, berriro ere nolabait askotarikotasun hori bere baitan hartzen duena, eta momentu honetan daukagun hurrengo lana eta interesgarria izango da, esplorazio bat izango da nolabait, bi ardatz horietatik abiatuta zer irits daiteken proposamen politiko moduan. Hau da, goazen aletzera, esan nahi duen ezagutzaren unibertsalizazioak bakoitzarentzat, eta zer bide ikusten duen, eta zer esan nahi duen erabilerarako eremu erosoak sortzea, ezta? Bueno, horixe, datozen hilabetean egitekoetako bat. Ez da gutxi? Ez da gutxi. Bueno, EAen hauteskunde usaia badago, ezta? Nahiz eta udaletakoak eta izan, hori alde batetik, ezta? Politikara iritsi behar duelako, gero hizkuntza politika horiek, ezta? Baina Euskal Herria ere alde batetik, EAE, bestetik Nafarroa, bestetikan Ipar Euskal Herria, horrek ere zailduko du, ezta? Martxa desberdinak, abiadura desberdinak, sensibilitate desberdinak. Bai. Ez da erresa politika egitea... Ez, erraztu ez digo errazten. Esan nahi dut, euskararen biziberritzeari berari erraztasunik ez dio jartzen, banaketa administratibo horrek. Eta bai, hor gurutzatzen dira batetik nolabait administrazio desberdinak, araudi desberdinekin, politika publiko diferenteekin, eta gainera Euskal Herriko zati gehienetan oraindik euskarak ofizialtasun estatusik ere ez dauka. Autonomia erkidegoan bai, estatusa aitortuta
dauka. Nafarroako zati batean ere bai, gainera Nafarroako egoera oso da anomaloa, ezta? Ze 3 eremutan dago banatuta eta bakarrean da ofiziala. Eta horrek Nafarren artean sortzen du, ez? Desberdinkeria handi bat, ze beren hiritartasuna Nafarroako eremu administratiboan ere aikitzen dute Nafarrek. Eta Ipar Euskal Herrian, Lapurdi Baxe Nafarreta Zuberoan, ez dauka ofizialtasunik. Uste dut ikusten ari garela, ez? Nola azterketak euskaraz egiteko eskubidea ere ez daukaten ikasleek. Gainera pixka bat egoera absurdoak sortzen dira batzutan, ez? Ikasleak ikustea protestan azterketak egiteko. Bai, ez, kuriosoa da, baina egia da oso borroka polita dela. Momentu honetan gainera oso bizkor doana, ez? Sehaskak hor nolabait dinamika indartsu bat jarri du martxan, ze egia esan oso oinarrizko eskubideetaz ari gara. Eta, hor gainera gazteak aipatu dituzu, ezta? Oda, gazteak azterketak eskatzen euskaraz egiteko. Behar bada mugimendu orain euskaltzalena iparraldean behar bada kokatzen da gaztei dagokionez, ezta? Edo orokorrean ikusten duzu. Nik uste dute iparraldean gertatzen ari direla gauza interesgarri desente. Ziur aski, erreferentzialtasun kulturalaren aldetik, eremu batzuk eta gazten bizipen batzuk sendoagoak dira hegoaldean baino. Horren jatorria, hau da, kausa aztertzera bagoa ziur aski ez da onena. Ziur aski minorizazio egoerak eta estuasun egoera horrek nolabait behartzen ditulako kontzientzia hartze handi hortara eta beren bizi praktiketara hegoaldean hain motibagarriak ez diren hainbat gauza ekartzera. Baina, ari dira gauza interesgarriak gertatzen, baina esango nuke Euskal Herri osora begira ere ari diala gauza interesgarria gertatzen gaztei begira, ez nuke ahaztuko, esango nuke euskalgintzari dagokionean 2022ko gertakari albisterik onenetako bat gazte euskaltzaleen sarearen sorrera izan zela, Euskara Aurrera manifestazioarekin. Datorren hilerako ere hezkuntza euskaraz izan behar da leloarekin antolatuta daukate, mobilizazio egun bat. Esan nahi dut, bai, badago. Izan ere, askotan, ez da, askotan, nire belaunaldia, gu baino zarragoak, garai batean, atxikimendua, gazteak gaur egun, ez dute atxikimendurik, ez dute euskaraz hitz egiten, zer nolako balorazioa, dagoeneko aipatu duzu, eta dagoeneko esaten duzu, ez da gazteak ere mugitzen ari direla. Baina askotan, pixu asko jartzen diegu edo eskakizun gehiegi edo, zer nolako irakurketa egiten duzu alde horretatik? Batetik, nik uste gaztei buruz hitz egiten dugunean edozerri buruz dela ere, naiz eta tentazioa eta nien naizen lehenengo horretan erortzen, amonako ipoletaren rolean jarri eta esaten, batez ere etxean, eta guk, eta banaketa horiek egiten. Esango nuke euskararen biziberritzari dagokiola, hizkuntzaren auziari dagokiola, ulertu behar dugula daukaten testuingurua oso diferentea dela guk geneukan testuingurutik. Hau da, nolabait, gu baino, esatera noan bizkorragoak, ez da bizkorragoa direla baizik eta. Hori ere bai, ziur. Hobe, ala. Evoluzioa hori omen da, ezta? Ez da, izan nahi dut, egia eta hizkuntz trebetasunean, hau da, hizkuntza gehiago dakizkitela, izan nahi dut, portzentualki, gure aurreko belaunaldietan, baina batez ere, badaukate ia denek ingelesaren ezagutza eta esango nuke gainera bizipen bat guk ez dauka edo izan ez genuena, ezta? Ze gure garaian
bastakit, horri biltzen ginen ez, kasetetan, hor letrak asmatzen, ez, eta interesa handia baldin bazeukan norbaitek, baliatu behartzun, aizpazagarra goren bat, edo anaiaren bat, edo bizilagunen bat, Londresera juten zala, eta Martinsekin batera, zera, ez, musika aldizkariak. Urrun geratzen zen, edo, bueno, bilaketa handi bat zen. Orain egunero daukat, ez? Ohean eta komunean eta toki guztietan, hau da, gorpuztutako hizkuntza bat eta gorputzera etortzen zaiena. Hor, euskaraz egiteko, euskararen aldeko hautua egiteko motiboak eduki egin behar dira eta sortu egin behar dira. Eta sortu sozialki egiten dira eta politikoki egiten dira. Hizkuntzei balio simbolikoa emanez, prestigiatuz, dibertsiorako eta entretenimendurako tresnak eskainiz. Hau da, gauza bada ezagutza ematea, baina ezagutzatik erabilerara jauzi hori egiteko, eta euskara hizkuntza bizi izan dadin, 22. mendera begira, motibogintza ere landu, motibogintza eta desiogintza, ez? Nik uste dut termino horiek ere jasi bar garela sartzen, zari gara ikusten beste herrialde batzutan, beren hizkuntzetan asko ari direla inbertitzen. Eta inbertitzen da araugintzan, hau da, urtira jongabe, mentxe, ez? Gure auzo estatuetako bat, Frantzia espezialista da, ez? Kuotak jartzen, ez? Bere frantsesezko ekoizpen guztiari, beraz badago araugintza, baina baita ere badago motivaziogintza eta desiogintzaren lanketa bat, kapital simbolikoan inbertitzerakoan, entretenimendu industrian inbertitzerakoan, kulturan inbertitzerakoan, balio simbolikoen erreferentzialtasunean inbertitzerakoan. Eta hortxe, ez da? Behar badago hankamotzago gabiltza. Bai, esango nuke, bai. Eta, bueno, hortxe puntua, ez da? Bintzat, iparra edo jartzeko, ez da? Aipatu ezu, ez da? Aipatu leheno ere politikak ere ze garrantzitsua dakan, baina somatzen dugu baita ere azken denboraldi baino gehiago esango nuke, halako euskararen aurkako erabakik, bueno, bai zeatikan, bai botere judizialetik, bai bestelako ahotsak behar bada ez genituenak hainbeste entzuten, eta badirudi horiek ere gero eta ozenago edo entzuten ditugu edo gero eta gehiago dira, ez dakit nola esan. Bueno, nik esango nuke ozenduta dabiltzala azken boladan, ez da, egia da asko aipatzen ari garela oldarraldi judiziala azken boladan, etorri direlako administrazio publikoko enpleguari dagokionean, nolabait kontsentsuatutako politiken kontrara doazen epaiak, ematen du batzutan, administrazio publikoan aritzeko euskaltzainak bakarrik kontratatzen direla, ez? Nolabait iritzi eta guztiek izan behar dutela, ez? Euskaltzain. Gero aztertzen badugu hizkuntza eskakizunen zera, ez? Nondik norako guztia, da arautua, egokitua errealitate soziolinguistikora, eta badator gainera kontsentsu batzuetatik. Gainera, nire ustez, kontsentsu horiek ere berrikusi beharko genituzke, baina beste kontrako norantzkoan, ezta? Baina, azken boladako epai horiek nolabait auzitan jartzen dute eta urrattu egiten dituzte kontsentsu horiek. Eta gainera, nik uste dut oldarraldi judiziala asko aipatzen dugula, eta esango nuke ukigarri xamarra dela, eta bisualizatzen dugula nolabait, ezta? Baina, esango nuke, oldarraldi mediatiko bat ere badagoela, ezta? Hau da, nola esplikatzen den hau guztia iritzi publikora begira, zer giro sortu den azken boladan, ze hizkuntz politiken gaineko eztabaida guztia momentu honetan dikotomia faltsu batera eraman dago, ezta? Langile eskubideak
edo Hizkuntza eskubideak. hizkuntza eskubideak, ez? Nolabait mediku ona ala mediku euskaldunaren aldaera berri baten aurrean gaude. Eta asko, asko blaitzen ari den diskurtso bat da, eta uste dut euskalgintzatik zoritxarrek oraindik ez dugula beharraina landu horren erantzun pedagogiko bat, ez? Eta uste dut hor ere badugula erronka bat. Erronka aipatu duzu, eta horretaz ere hitz egin nahi nizuke, edo galdetu nahi nizuke, hobe esan da. Kontseiluak, orain zuk buru edo, zaren horrek ze erronka ditu edo zure ustez, edo adostu dituzuenak, edo zeintzu dira egin behar dituenak? Bueno, pixka bat, bi nahiko garbiak oraintxe hizketagai izan ditugunak, ez? Alde batetik batuz aldatu dinamika horren hildotik, adostasun sozial horietan sakondu, akordio politiko horiek norabidetzeko. Adibidez, horrek badauka bere nolabaiteko adierazpen zehatza Nafarroan baita ere, ez? Justu oraintxe jarri dugu martxan dinamika bat ofizialtasunaren eskaria berrekartzeko. Eta pixka bat gainera termino horietan ofizialtasuna ez dela euskaldunei edo euskaltzalei bakarrik dagokigun zerbait, baizik eta desberdinkeria Nafarren artean sortzen duela eta hiritartasun terminoetan sortzen duela. Orduan, hor sakonean dagoena bizikidetza arazo bat dela, justizia sozialeko arazo bat dela, eta beraz nolabait gizarte egintzan eta termino demokratikoetan ari den edonori dagokion zerbait dela. Adostasun hori bilatu nahiko genuke Nafarroako eragileen artean, euskalgintzatik kanpo ere. Orduan, adostasuna, batuz aldaturen eremu hori, bestetik zoritxarrez atzera begira jartzen gaituzte nahi baino gehiago, oldarraldi judizialen ubera honetan guztien, eta horretan ere ez da egin nahiko genuken lan bat, baina jarri egiten digute eta ezin diogu saietxe egin, ezta? Baina esango nuke, eta importantea, eta aurrera begirako lan horretan, Arestian aipatzen nuenaren hildotik baita ere, ezta? Gazteek edo bizimodu berriak hizkuntzekin daukagun harremana bera ere aldatu egiten digu, eta orduan oso ondo pentsatu behar dugu gurea bezalako hizkuntza gutxitu batek nola eutsi diezaioken eremu edo, ez, testuinguru horretan, ez? Orduan motibogintza eta desiogintzaren lanketa ere, importantea izango da. Askotan euskarari begiratzen diogu galtzailearen begiratu horretatik, edo zer irabazteko daukagun horretatik, baina dagoeneko badaukagu zerbait irabazia, ezta? Edo indarguneak ere izango ditugu. Bai, bestela zu eta biok ez ginak hemen egongo, ez? Ez dut uste, ez zuri eta ez niri, bizitza negarti bat eukitzea gustatzen zaigunik. Beraz, plazer batzuk ere ematen ditu. Bueno, uste dut, arlo pertsonalean gutako askok eta milaka euskaldunek konta dezaketela, ez? Zer poz ematen dituen edo, ze bizigarritasun ematen duen. Hau da, bizipen partikularretik edo pertsonaletik. Baina hortaz harago, ni oso konbentzituta nago, guri euskararekin tokatu zaigulako, baina berdin pentsatzen dut munduko beste edozein egoera gutxituan dagoen hizkuntz komunitateko edonorentzat ere, oso egiteko importantea daukagula, gero eta aldrebesago ikusten dugun mundu honen etorkizunera begira, ezta? Esango nuke, gaur egun eremu ideologikoan oso begirada diferentea duten sektoreek ere badutela halako kezka bat, edo badagola horrere diagnostiko konpartitu bat mundua eta jendarte mendebaltar hau hartzen ari den egitea ez dela oso bizigarria, ez? Gauza batzuetan egingo dute azpimarra, beste batzuetan, baina bizi zailtasunaren eta bizi ezintasunaren
atxori uste dut denok ere sentitzen dugula. Eta esango nuke daukagun arazo handienetako bat dela globalizazio esaten diogun honek ekarri duela sekulako homogeneizazioa guztiarena. Eta horrek dakartza efektu jakin batzuk. Labur bilduz eta agian eslogan simpletara eraman da, baina konstatazioak ere badirenak. Aberatsak gero eta aberatsago, pobreak gero eta pobreago, ezta? Esango nuke, hizkuntza nagusia gero eta nagusiago, eta txikiak, ahulak, gutxituak gero eta gutxituago, eta gainera hori, poliedro batean jarrita, hainbat problematikaekin ondorio bera iritsiko genukeela. Eta uste dut, hizkuntz dibertsitatearen alde egitea badela joera horretan arrakala bat sortzea. Azken batean, munduaren ikuskera partikular batzuetara garamatzalako, komunitate hurbilekoetan errotzera, bestelako begirada eta batez ere desio batzuk edukitzera. Orduan uste dut, partikularki denok ere badakizkigula, ze poz ematen dizkigun, baina begirada kolektibo batetik ere importantea dela. Denborak ies egin digu, Matrixeko errore horrekin utziko dugu, berbada, esperantza horrekin. Plazer bat izan da, Idurre. Berdin, niretzako ere. Eta hurrengora arte. Hurrengora arte, eskerrik asko. Zein behar ditut, ateat erantzun? Horra begira erantzun. Bale. Euskalduna izateaz aspertu altzara inoz, inoiz ez, egia esan, askotan aspertu naiz euskaldun izateaz, euskaldun izateak daukan gauzetako bat da, estres linguistikoa erazten digula besteak beste, eta egunerokoan horri aurre egitea zama gertatzen da askotan. Epa atxerekin edo atxerik gabe idazten da, nik dakidan arte, atxe gabe. Ez? Erdarakadarik esaten alduzu, zein? Esango nuke dezente esaten ditu dela, batez ere lagun arteko erregistroan ari naizenean, makulu asko gazteleratik hartuak ditut. Jode adibidez asko esaten dut, beraz hortxe etengabe bat. Euskarak bizirik iraungo du 21. mendean? Alde batetik uste dut galdu ez dela galduko. Ez nau kezkatzen, garai batean edo belaunaldi batzuek kezkatu dituen bezala Euskara galtzeak. Baina bizirik iraungo duen horrekin zalantza handiak dauzkat. Hau da, uste dut aski erregistro badaudela gainera gaur egungo teknologiekin izugarri garatuta, hizkuntza bera nolabait jasota edukitzeko eta gainera hizkuntza sistemak ere egingo duela transmisioa. Baina hizkuntza gorpuztu gisa, zalantza handiak ditut, baldin eta hizkuntza politiketan jauzi handiak egiten ez baditugu, 22. mendera iritsiko ote den. Zein dago zapalduago? Euskara ala emakumeak? Zapaldumetroa ez zaite asko gustatzen. Ideia bezala. Gainera, esango nuke, botere harremanak sare konplexu bat direla eta ez direla berak ez leku guztietan, ez garai guztietan eta ez da pertsona eta gorputze guztietan ere. Orduan, Euskal Herri askotariko honetan, momentu, gune eta egoera batzutan emakume izateak egoera bazterrekoagoan jartzen zaitu eta beste egoera gune eta momentu batzuetan euskaldun izateak edo zeure burua euskaraz ardazteak. Baina nola nahi dela bata zein bestea badira beste faktore asko bezala zapalketarako edo bazterketarako gailuak nolabait. Ya está. Bai.